Mm? Mm. Felix Maria Samaniego, La Guardian sortu zen. Mila zazpireun taberrogeita bosteko urriaren amabian. Familie noblekoa eta ilustrazioko ideien zalea zen. Humanitateak, zientziak eta musika ikasi zituen Frantzian. Politika lanetan ibili bazen ere, tolosako alkatea eta diputatua izanik, ipuin liburuak idazteagatik erdietzi zuen ospea. Esaterako, la cigarra y la hormiga, la lechera, la zorra y las uvas.